Bueno, 10 eta 5 die ja eta saioari hasiera emango diogu. Lehenik eta behin, egunon eta ongi etorri informatika, ipuin eta magia bidez eskola tailerrera. Itziar Aldabe dut izena eta gaurko saioa aurkeztea arduratuko naiz. Saioa otsailaren 11an emakume eta neska zientzialarien nazioarteko egunaren inguruan sortutakoa da. Zientzia eta kasu honetan informatika nesken kontua ere badela erakusteko intentzioarekin. Gaur, EHUko informatika fakultatetik ari gara gaurko saio hau aurkezten eta saio hori prestatzen aritu den emakume talde anitzari eskerrak eman nahiko nenizkie. Saioa ikerlari, irakasle, ikasle eta administrarien bitartez edo administrarien laguntzarekin prestatu dugu. Online saio honetan, gaur, algoritmo kontzeptua landuko dugu. Labur-labur, algoritmo bat, problema bat ebazteko eman behar diren urratxen deskribapen formala da. Eta hori hobeto ulertzeko, lehenengo aldez aurretik grabatutako ipuin bat ikusiko dugu, eta ondoren, mago bat izango dugu hemen. Magia joko baten bidez eta zuen laguntzarekin, algoritmo kontzeptua berriz ere landuko dugu. Bai. Orduan, esan bezala hasteko ipuina ikusiko dugu. Informatika informazioaren tratamendu automatikoaren zientzia da. Datu asko tratatu behar dinenean, banan-banan egitea oso astuna izan daiteke. Eta horregatik, bizitza errealean bezala, informatikan ere, arazoi aurre egiteko ekintza segida zehatz eta eraginkorrak bilatu behar dira. Urrats segida horiei algoritmo esaten zaie. Ikusi, zein arazotan sartu diren gure ipuineko lagunak, June eta Nora, eta zein irtenbide ona topatu duten. 1025 ordenagailu eramangarri paketatu behar dituzte beste hainbeste kutxatan, hainbat eskolatara bidaltzeko. Horrari dira buru belarri lanean. Kokoteraino nago ordenagailuak kutxetan sartzeaz. Zenbat sartu ditugu honezkero? Ba, 1000 pasata, dagoeneko gutxi geratzen zaizkigu. Hobezen nukea, oserretu ordez, pentsatzea zein pozik jarriko diren, ikasle horiek ordenagailua jasotzen dituztenean. Bai, arrazoi duzu. Guk ez genuen aukera hori izan, eta hemen gaude kutxiak betetzen. Aritu dira June eta Nora kutxak bete eta bete. Eta azken kutxara iritsi direnean... Bueno, gutxiago geratzen zaizkigu. Nik uste dut, bukatzen ari garela, eta kamioia iritsi aurretik, denbora izango dugula atxeden hartzeko. Ez da ordenagailu gehiagori geratzen, bukatu dugu. Aizu, baina, June, zenbat? Konputagailuta zenbat kutxa genituen? Ba, 1025 konputagailu eta 1025 kutxa. Ba, arazo bat daukagu. Zeren hemen kutxa bat utxi geratzen da? Ba, horrek esan nahi du, kutxa hauetako batean bi ordenagailu sartu ditugula. Ba, ideia bat daukat. Eta horrelaxe itxi eta bidaltzen baditugu? Ez, ez, ez. Ze horrela bidaltzen baitugu, baten batek ez du jasok ordenagailurik. Ez, ez, ez. Hau konpondu behar dugu. Nik uste dut, kutxa guztiak banan-banan ireki behar ditugula berriro, eta ikusi ze kutxatan dauden bi ordenagailu. Ba, June, arazo bat dugu, zeren leheno ordu eta laurden geratzen baldin bazen, orain ordu eta 10 minutu inguru geratzen dira. Eta arazoi duzu, ze, karo, 1024 kutxa. Denak ireki behar baldin baditugu eta kutxa bakoitza irekitzeko minutu bat behar baldin baditugu, 1024 minutu dira, 17 ordu, ezin dugu. Ba... Ezin dugu. Ba, irtenbide bat, pentsatu behar dugu. Pentsatu, pentsatu. Pues, ni ikuste dut nagusiari esan behar diogula bihar konponduko dugula. Ez, hori ezinezkoa da, June. Bihar beste horren beste konputagailu edukiko ditugu. Pues, orduan, zer? Ba, ideia bat dut. Balantza handi bat behar dugu. Banandu eta garaitu algoritmo erabiltzen badugu, askoz ere azkarrago egingo dugu. Tira, zu joan balantza ekartzera, eta nik ea denbora ematen digun kalkuloak aterako ditugu. Bale. June joan da balantzaren bila eta Nora kalkuloak egiten geratu da.
Junaren bueltan, elkarrizketak horrela jarraitu du. Bale, hemen dago balantza. Baina, banandu eta garaitu hori, ez alda politikariek erabiltzen duten estrategia jendea banatzeko? Bai, baina estrategia politiko eta militarretan erabiltzeaz gain, informatikan ere erabiltzen da. Eta horrela, askoz ere azkarra egingo dugu, eta gainera, atxedentxoa egiteko denbora emango dugu. Tra, jakin minez nago, Azetu behar duzu nire jakin mina. Azaldu. Azalduko dizut. Hasieran ditugu 1024 kutxa. Eta kutxa horiek egingo ditugu bi erdita manatu. Gero, balantzaren bakoitzen jarriko dugu erdi bakoita eta gehien pixatzen duenarekin geratuko gera. Gehien pixatzen duen hori banatuko dugu bitan. Eta berriro gehien pixatzen duen erdiarekin geratuko gara. Eta horrela, bi kutxa eduki arte. Bi kutxa horietan gehien pixatzen duenak edukiko ditu bi ordenagailu. Barkatuko didazun ora, baina ez dizut ezer ulertu. Nik uste dut benetan, uste dut hobe dela nagusiari deitzea eta esan, aizu nagusi arazo bat izan dugu eta bihar jarraituko dugu. Baina hori ezin dugu egin, bihar beste horren beste konputagailu ditugu, kutxetan sartzeko. Bueno, bale, venga, orduan hasi beharko dugu. Ea ba, hasieran 1024 ditugu, beraz, 1024, zati bi, 512. Ikusten, alde batek besteak baino gehiago pixatzen du. Gehiuratutan hau bazu. Orduan, gehien pixatzen duen aldea, egingo dugu, pitan, beraz, 512 zati bi, 256. 256 horietan gehien pixatzen duena, hau da, beraz, 256 zati bi, 128. Beraz, 128 horietan gehien pixatzen duen aldea, bita manatuko dugu, eta ditugu 64 eta 64. 64 horietan gehien pixatzen duena, bita manatuko dugu berriro. Beraz, 32 eta 32. Zu bai, makina! Beraz, oraingo honetan, 32 horietan gehien pixatzen duena banatzen badugu bitan, ditugu 16 eta 16. Beraz, 16 horietan gehien pixatzen duena, zati bi egingo dugu. Eta orduan ditugu 8 eta 8. Uste dut ulertu dudala. Orduan orain 8 hauek bitan banatzen baditugu, 4 geratuko zaizkigu gehien pixatzen dutenak. Hori da. Eta 4 horietan gehien pixatzen duena bitan banatzen badugu, 2 eta 2. Bale. Eta orduan jakingo dugu zein den bi ordenagailu dituen kutxa, eta orduan, aterako ditugu bi ordenagailuak, eta bat, kutxa libre honetan sartu. Dena den, ikustu magia egin duzula, benetan, sentsazio hori daukat, magia. Ez, magia ez. Magia ilusioa besterik ez da. Informatika ordea askoz ere praktikoagoa da. Ikusi duzuen bezala, problema bat ebazteko eman behar diren urratsen segidak dira algoritmoak. Eta informatikan asko erabiltzen dira problemen ebazpen eraginkorragoak bilatzeko. Algoritmo batzuk, beste batzuk baino eraginkorragoak dira. Hemen, adibidez, bi aukera gutxienez ikusi ditugu. Lehenengoan, kutxa guztiak banan-banan irekitzen joatea. Bigarrenean, banandu eta garaitu algoritmoa. Garbi dago, eraginkorrena banandu eta garaitu delako hori dela. Beste batzutan ordea, algoritmoak erabiltzen ditugu, baina eraginkortasuna baino goxotasuna bilatzen dugu. Adibidez, patata tortila bat egiten dugunean. Orduan, ez dugu lehenbailehen bukatu nahi, baizik eta patata tortila goxo-goxoa lortu. Zuek, goxatu matematikarekin, oso divertigarriak eta erabilgarria baitira. Ondo izan. Bueno, ba, ipuia eta gero, magia egiteko unea da orain. Hortarako, mago bat izango dugu. Ada magoa, ongi etorri. Kaixo, kaixo! Zer modu zaudete? Ondo danak ez da, kaixo itzi hartzen muz. Kaixo, ondo tatu? Ondo. Ondo, oso ondo. Gauzatxo bat, gogoratu parte hartzeko eskua altxatzeko botoia sakatu. Hori pixkal beranduxego eskatuko dugu zuen laguntza. Bai, lehenengo, ara magoa kontatuko dugu, zer egin behar duen gaur. Nahi duzunean.
Bueno, a ver. Ni magoa, berez ez naiz, eh? Ni informatikaria naiz, hemengo irakaslea. Baina, bueno, ba, ikusi dugu, ba, askotan informatikak magia kutsu bat badaukala, eta eske gainera lotuta dago informatika magiarekin, magia egin dezakegu informatikako kontzeptuetan oinarrituz. Orduan, gaur egingo duguna da, nik erakutsiko dizkizuet karta batzuk mahai gainean, eta zuetako batek aukeratu egingo du karta horietako bat. Eta nikola buruarekin zuen buruan zer dagoen asmatu egingo dut. Bale, espero dezagun nola etxean egonda eta konexio ona eukitzea, eh? Baina, bueno, saiatuko gara behintzat. Orduan, kamara jarriko dugu kartatan, hori da. Eta aukeratuko dugu ikasle bat. Hola ikusten nahi apiskat, ez? Vale. Bueno, ba hor dauzkagu, ikusten duzue, hiru zutabe ukiko ditugu. Eta orain, LH5, balea, mesedez, zuen txanda. Baimenak emango dizkizuegu, bai? Ez joan nondo dut. Badik duzue. Ordu mikroa pizten badezue, zuekin saiatuko gea, magia joko egiten. Isilik, zan. Kaixo. Kaixo, a ber, zein zara? Daniel. Daniel, oso ondo, Daniel. Bueno, a ber, kartak erakutsiko dizkizugu. Zuk ikusi karta guztiak ondo? Epa! Hor dauzkazu karta denak eta aukeratu karta bat. Zer, esaten dut. Bai, pentsatzen. Bai. Guain esan behar didazu, bat zutabean, bi zutabean, edo hiru zutabean dagoen. Bat zutabean. Bat zutabean, bale, orduan. Zorrengo eu berriak. Adien. Eta nizo, asmatzen. Bizutabean. Bizutabean dago, bale. Oso ondo. Gehio saiatuko gara orduan, eh? Denetan nola seinalean oso ondo iristen ari. Gehien horretik ustean. Gehien Paul. Oida, ba, urtxe jarraitzen nik, eh, a ber. Iru. Bai, iru. Ea, azkeneko aldi esan da zezutabetan lortzen dudan. Bota zezutabetan dago. Bizutabean. Bizutabean. Dela, ea, azkeneko aldia dan. Kedako ez eta razke. Urruti zaudete eta garo konexioa ez da oso ondo iristen. Baina nik uste dut. Hau da karta? Bai. Bai, asmatu? Bai.
Elias. Aurrera, Elias. Aurrera, Elias, engelakoa. Kaixo, hemen gaude. Kaixo, kaixo. Toma dut. Osongi. Osongi, bortzen gara. Nerekin dauka, Jon. Jon. A ber, bai, Jon. Jarriko dizkizut kartak, bale? Bale. Hortzitzen. Hor dituzu, Jon, esan edo hiru zutabe. Bat. Bat zutabean. Venga, ba. Eltan jarriko izute. Ea ba. Bat. Baten berriro. Ez etorren seinalea, ez? Saiatuko gea. Pistat gehiago. Ya va. Bim. Bim dago. Jesus Azkar esaten diazu, ez diazu astirik ere ematen pentsatzeko ea bazetorren edo ez. Venga, beste vuelta bat emango da, zeren ez etorren, eh? Ez etorren. Berriro, berriro esan beharko dut, Jon, bian dago berriro. Bueno, ba, ea, orain gontan, ateratzen zaigun ja baiezko, eh? Lau. Pero ez bai. Ea, seinale hori iritsiko zaigu ondo. Menda, no? Bi, manete behin esan behar dira zu Jon, a ber. Bi. Bi. Berriro. Ea, ba. Hain bai, eh? Ni guztu dira, ari zaidala, kartak ari zentzia izaten. Benen, zuk aukeratutakoa. Eta nik esango nuke dagoela biopez bete-betea. Zertziko bihotza da zuk aukeratutakoa. Txalo bat, txalo bat, bai hoxe. Ondo, ondo, eta denboraz nola gabiltz, badaukagu beste eskola bat esateko? Venga, azkena, azkarra, azkena, bale? Venga, ba, a ber, ba. Horengoan, Josean Arrua Barrena. Kaixo, egun hon. Bai, hemen dut intza, nire onduan. Kaixo, ondo intza. Kaixo. Aixo, zer moduz? Ondo. Ondo. Bueno, kartak erakutsiko izkizu, eta pentsatu karta horietako baten, bale? Bale. Ondo gorde zure buruan, ea seinale hori ondo iristen zaidan neri. Bale. Hor dituzu danak. Lehenengo filan. Lehenengo zutabean, bale. Ea. Iristen dan seinalea. Musika erra daukazu erratzen? Bai, badugu, badugu, bai. Hirugarren zutabean. Hirugarren zutabean.
Venga, beste behin botako ditugu. Bigarrenean. A ber, ba, nik ustut. Ea. Oraingoan ja etortzen zaidan nazio zer esaten didaten karta hauek, eh? A ber, nik ustet. Baiet. Baiet, jota. Ados jarri izan, eh? Biotzekin, lanak biotzak aukeratu dituzue. Eta, bikoa? Bai, hau da. Txaro bat, gineazte, nazen doa. Bueno, orain, dituzut, azaldu beharko dituzte da, laurrekoan esan zuen. Oso, gau, txarra, mugak ez dute inoiz esaten zein den beren trukoa. Baina gaur helburua hoixe da zuek ere jakitea. Magia honen atzean algoritmo bat dagoela, eta algoritmo hori jarraituta beti asmatuko duzuela zein den besteak pentsatu duen karta. Bale, orduan, intzarekin geratuko gara, bai, horratzean zaude, intza? Bai, bai, orduan, jarriko ditut kartak, eta zuk berriz ere pentsatu karta batean, bale? Bale. Eta orain, esango dizuet, nola egin dudan. Zein izan diren, zuk izan diren, eman ditudan urrak, zein izan den algoritmoa, asmatzeko zuek pentsatu duzuen karta hori. Hor dauzkagu, esango dira zu zein den karta, oza zein den zutabea? Hiru zutabea. Hiru zutabea. Bueno, hiru zutabea utziko dugu herrian. Eta beste bi zutabei, buelta emango diogu, horrela ikusiko dugu zer gertatu dan. Bale? Uste duzuen nik zuek zutabeko zutabea beti jarri dut karten erdian. Eta duan, orain, erakutsiko ditugu bueltan aukeratuak ez izan diren zutabeak eta agerian aukeratua izan den zutabe hori, bale? Orduan, ikusten duzuenez, zuk pentsatu duzun karta egongo da artean. Bai? Esango dira zure zutabea. Lehenengo zutabea. Lehenengo zutabean. Orduan, ja, bakarrik izan daiteke. Edo trol erregea, edo irutuzunela. Bale? Berriz ere, utziko dugu zutabe hori erdian. Eta berriro banatuko ditugu. Hemen goian geratzen direnak dira aukeratuak izan ez direnak. Eta beste batzuk geratuko dira azpian. Baina aukeratuak izan direnak hemen erdian geratzen dira. Eta orain esango diako, lehenengo edo bigarren zutabea, zeinean dago? Lehenengoa. Lehenengoan. Orduan orain berriz ere lehenengo hori utziko dugu erdian eta berriz ere banatuko ditu. Eta orain karta hori ja geratu zaigu erdiko zutabearen bigarren zutabe erdi-erdian. Eta hemendik aurrera errepikatzen dugun guztietan karta hori hor egongo da. Zuek saiatu zaitezkete zuen lagunekin edo etxean truko hau egiten, gogoratu. Zutabe, zazpi lerro. Eta esaten dizuetenean, zutabetan duguen, zutabe hori erdian gorde behar dugu. Beste bi zutabeen erdian. Eta hori behin eta errepikatuta, azkenean, erratzen da, bigarren zutabearen erdi-erdian. Unatu alda nola den jokua?
Bai. Bai, saiatuko zarete egiten beste lagunei edo etxekoei. Bai. Bai, saiatuko gira, bai. Bai, eskolan ere saiatu zaitezte. Algoritmo polita da magia truko hau asmatzeko. Eta bueno, ba, honekin iritsi gara bukaerara. Bai, hala da. Honekin amaitzen da beraz, gaurko saioa, eskerrik asko guztiei parte hartzeagatik, egia esan, placer bada, jakitea hor zaudeten guztiek hau ikusten, ba, antolatzeko, ba, urrengo bat antolatzeko gogoak indarrak emate izkigue, baina bueno, ba, lehenengo urtea izanik hau egiten duguna gustako litzaiguke irakasle bidali zaizuen inkesta bat betetzea mesedez, bai? Ba, pixka bat, urrengo urtei begira hobetzeko asmoz. Esandakoa guretzat, gozamena izan da, hau antolatzea eta oraintxe momentun ba, saio zuekin partekatzea, eskerrik asko, eta hau pazientzia. Hau pazientzia, bai! Agur! Agur!